Ondarruan dagoen izotz fabrika hobeto ezagutzeko aukera eskainiko digu Ibonek datozen minutuetan. Osorekin handia da eta Ondarroko portu kontziei ez ezik, gainerako portuetakoei ere baita arrain saltzaile zein eroslei izotza saltzen diete. 4 solairu ditu eta 12 langile denera. Ezagutu dezagun bada fabrika hori. Azken aldian asko gabiltza kostaldetik eta gaur ere kostara etorri gara, nora? Ondarrura. Hain zuzen ere, gela fabrika bisitatu behar dugu hemen Ondarruan. Juanjo, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, non gaude ba, ia. Ondarruko gela fabrikan, da 3 planta dauka, da orain ikusiko dugu. Gaur movimentu handia dago, gutxi edo nola izatea zu? Gaur gutxiago, baina astelena da egun handiena, baina gaur gutxiago, ze temporalakin de txalopa asko parauta dagoz. Hemen zeitea zehazki? Hemen eskama egiten da. Hemen 3 generadore daukagu, eskama egiteko. Eskama zeri deitzen jozu? Eskama da txikiago, peskaderietan da ibiltzen da bena. Zenbat gela mota dituzu hemen? Bi egiten dugu. Egiten dugu eskama eta gero txalopantzako fiskal lodiagoa. Ura egin behar da izotza egin, da ura izotza egiteko, barruan dago, hemen tanke baten barruan dago amoniakoa. Da amoniako egiten da bena da, hori ura izoztu. Nik etxen dut honek generadora zaindu, juten di edurre botaten. Da nik egin behar dut makinistik esan ala, vigila zuluk, libra, edurre botaten da, eta taskain lehik hasieran inarri paikeetan in. Da bueno, makinistik esan ez dana, zaindu hau, emon buelta bat, ikusi ondo bada zetxen. Zenbat ero botatzen du gela honek, gutxi gora bera? Gitxi gora era, batetik bestea 5 minuto laten da, tarti. Hone, danak etxen igual 40 minuto tardaten da, prozeso guztik 6 etxen. Etxen da, goxan eure botaten, hementxe otzitxutzen da, amoniakuaz, da hementxe azten da botaten. Gero hemen diguten da, behian hemengo behiko pizun gero ikusten barou, da kamara handi bat, 300 tonela da erozta izan kabiako dizen, han etxen da batu edur guzti. Da guk etxen dugu edurre bota, txalopai edo zeinei eskatzen da benai, zintxa baten bidez, da zintxik pasaten dago tubo batea da tubutik, txalopa direktamente. Biltegi handia hau txalopantzako gela daukaguna. Zenbat kilo sartzea hemen, zenbat tona? 250 tonela sartuko dira. Aur daukagu kutxera, orain, aurre atatzera eramaten da, hemen daukagun olako amanduakin, eta biltzen dugu aurre atatzera, eta horakin bialtzen dugu. Enkargau da motrikure gela etxea, porque makina estropean jaskute. Eta ze arrain klasentzako biltzen zuen gela hau? Dana, arrain mota guztikuk. Movimentu handia esatea da hemen? Momentoz bai, gaur ez da egon asko, baina generalin bai, egoldi txarra eta zelako asko. Gela ebiltzen dago konserbateko arraina. Kamionin zurrea eta bizaltzen da nien aurtzir. Egun tranquile, goxen da egoldi txarrakin itxosun txalopak eta txalopa batzuk urtenez, da gero bai hori pasatzen da. Arrain gutxiak erran, da floti erdixe bada itxosun besti liorrin lotute, arrain gutxio eta movimentu gitxia izoz fabrikan beti horren da. Zure zer egin ezin da? Nik bizkat manteni dut, gela zerbi dut, ze eruten daben apunta eta zein eruten daben da norentzako, gela eruten dago arrain manipulateko, hone asko etxen dauna, itxosutik arrain egarri, gero etxen dabe kortxutan da, kortxosko kajetan manipulatu uraz da izotzaz ipintzen dabe, da holan gero, palezetan ipintzen dabe, montatzen dabe kamionin da bisaltzen dabe merkauta. Arrantza ontziek, eramaten dute, zerbitza dituzue? Hone gutxio, bajuran bai, bajurakuk hartzen dabe. Arrazten ja, ez da holan, txalopaik, derrigorren makini aberixate maako, ero joditzen baako, orduan bai, etorten dit, ertzen dabe bugal, toneladi, ero bat, ero prezilua. Toneladi, eskami toneladi karutxua, besti baino. 55 euro, eta besti 51 euro be, gero, claro, lodixe eruten da benetik bajurakuk eta beti kantidade handixagoan hartu eran, berkia etxen da hori. Ingurua ikusita, kaso, pentsatuko duzue, Sotxin nagoela Joko Olimpikoetan parte hartzen, baina ez, Izotz fabrikako biltegian nago. Ostiralean lagunak etxera datozko itafaltzera eta gin tonikak eta doztutzeko gela pixka bat eraman behar dut. Ondarruatik Ibon Gaztañazpi, Euskal Herria zuzenean.